Barkamena eskatu die Amerikar gazteak ostera azaldu denean. Luzatu bazaie liburuak oraindik paketatuak dituelako izan da. Harreri hurbildu zaio poliki, liburua atzean eskutatuta daukala, eta beso bitartera iritsitakoan, bere numeroa burutuko lukeen magialariak bezala, alehop bat egin du, desagerrarazi egin duen objektua ezerezetik berreskuratuz. Juliak ez dakusa zelofanesko gainazalean, lorategiko argiaren isla baizik, baina harrik, hitzik ateratzeke, buruarekin bizpahiru aldiz baietz egin ondoren, hauxe dela egiaztatu du xuxurla apal batez, ezbairik gabe benetakoa den eta Julia zurtuta utzi duen durduzamenduan. Ez omen du zalantzarik. Ezetz esateko mugitu du orain burua, sinetxe eginda, arestian erakutsitako jarrera histrionikoarekin zerikusirik ez duen seriostasunez, eta horren eraginez bere epaiak bere biziko garrantzia duela dirudi. Eta hala du noski, liburua esku artean puska sakratua balitz bezala daukan Amerikar gaztearentzat. Harrik bereetan hartu du guztiz emeki, une batez astiro begiratu eta ireki egin du, horri batzuk pasatu ditu zehatzesko zeoseren bila balebil bezala. Buruz dakizkien hitzok ahots unkituz irakurri ondoren, bularraren kontra estutuz gorde du. Utziko dio neskatzeko neska Amerikarrari. Baietz erantzun dio, eta gero, norbere hizkuntzan, biek batera, magikoa dela.